Proiektu hau horren helburu nagusia da Pasaiako ahalik eta jende gehien aktibatzea. Hori da gure helburu nagusia, berdin du ze adin, berdin du ze barruti, bide ezberdina dazkau. Bat izango zen ambulategia eta beste bat autoderibazio, hori dira bi bide nagusienak. Ambulategietatik dakau lana harreman estu bat osakidetzarekin, eta orduan medikuak deribatzen dute erabiltzailea niri, eta nirekin jartzen dira kontaktua lehen zita horretan. Osakidetzaren bidez, jarri ziren kontaktuak, esanez, proiektu hau zentru honetan aurrera eraman nahi zutela, orduan udararen aurretik bilera bat egin genuen, osasuneko langileei esplikatzeko zertan datzan, zer egiten duen, zertarako den, nola erabili daiteken. Eta orduan medikuak deribatzen dute erabiltzailea niri, eta nirekin jartzen dira kontaktua lehen zita horretan. Hor pixkat behaien patologiak eta behaien beharrak eta nahiak ikusten ditut, eta hurrengo asterako usten dugu beste zita bat. Hor nik materiala ematen diet, nire planifikazio bat edo dena delako bat ematen diet, eta gero jarraipen bat egiten dugu hilabetero edo 2 hilabetero. Pues le conozco a través de la médica nuestra, que bueno, que en mi caso la enfermedad que se me diagnosticó fue un Parkinson, que bueno, aunque sea leve, es una enfermedad neurológica que siempre va a estar ahí. Pues nada, quedamos un día Xavi y yo, le expliqué el problema, él hizo sus consultas y sus cosas, me hizo un plan de trabajo y aquí estamos. Gure kasuan, guko momentu honetan, pazienteren bat aurkitzen dugunean, gehiegi mugitzen ez dena, edo kirolik egiten ez duena, edo aktibitate fisikoaren inguruan flojo dabilena, orain daukagu aukera, orain arte guk egiten genuen lan hau, pixkat indartzeko, ez? Guk egiten duguna da, pertsona hori konsultak detektatzen dugunean, egiten dugu kirol errezeta bat. Orain arte beti errezatu izan dugu medikamentuak eta lako errezatu dugu, orain egiten duguna da, kirola ere, aktibitate fisikoa ere erreztatu. Zerbitzu honen alderik beresigarriena edo positiboena zein da? Guk amoldatzen gehala pertsonari. Pertsona honek aktibitatearen bat egin nahi badu, jarduera bat burutu nahi badu, jende gehiagorekin, kirole elkarteak edo aktibitate grupalak bilatzen dizkiogu. Beak bere kabuz nahi badu egin, beak bakarrik nahi badu egin rutina bat, egin dezakegu deribazio bat kiroldegira bere kabuz egiteko, eta beste aukera bat daiteke, beak nahi duela egin aktibitate bat edo jardura bat, baina ez ditu nahi kilo instalakuntzak erabili. Orduan zer egiten dugu, hemengo bidegorriak, hemengo paseoak, makina biosasungarriak erabiltzen ditugu. Aktibitate fisikoa beti mugitzea, beti da onuragarria pazientearen osasunerako. Gertatzen da, paziente bakoitzak bere situazioak dauzkala, jende guztiak ezin du berdina egin, batek maratoiak horri gaiten ditu, eta beste batek egiten diona da bere etxeari buelta eman. Adibidez hemen Pasaian bertan, aukera asko daude kirola egiteko garaian. Orduan, guretzako oso interesgarria da norbaitek abaniko guzti hori esplikatzea paziente bati. Kirola egitea azkenean da, pixkat mantentzen gaituena ondo, osasuntsu, eta edonorentzat, edozein adinetan, edozein momentutan onuragarria da. O sea, nos tenemos que mover. Entonces nos tenemos que mover porque si no nuestro cuerpo protesta y no es bueno. Entonces yo les animaría primero que conozcan la iniciativa del ayuntamiento. Solamente ya el ir a andar un poquito y utilizar tu cuerpo y moverlo ya es beneficioso. Egia da, ohitura sedentarioa oso erresa dela, eta horrek gerora galera fisiko batzuk ekarriko ditu, eta gure nahia da ohitura horiek haustea eta ohitura osasuntsuago batzuk ezartzea norbanakoan. Nahiko nuke, ireki, ez? Nire telefonoa herrian zehar dago, nire e-maila ere, seguro mundu guztia lagundu dezaketela. Ikusiko zutela pena merezi duela hitzerdi pixka botatzea.